horren berri izan dute eta bere balorazioa emango dugu. Hoixe, Josebak eta leheno ere Josemarik esan da bezala, Mare Magnum honetan ere ikusi da eta plan konfidenzial horretan argi eta garbi azaltzen da hezkuntza ere eragintze eremu bezala ere konsideratzen dela, eta aipamenak egiten direla lortzeko herritarren neutraltasun edo pasibotasun horretan badago modu bat edo hori dana egiten joateko. Eta planteatzen dira ingurumen zentro horretara bisitaldiak ikastetxetarako eta herritarrentzako orokorrean ere material didaktiko batzuk landuko dira, zabalduko dira eta barrezta. Orduan guk hori ere jakinda eta zein helbururekin egiten dan, lehenengotikan esaten duzu hau ez da posible. Ari gera ikasleak ezin nahian, ikasle kompetenteak bihurtu nahian, eta esaten dugunean edo hasten geranean erabakitzen ze kompetentzien inguruan ezin nahi ditugun, denok ahoz-aho daukagu ikasle kritikoak nahi ditugula sortzaileak, ekintzaileak, parte hartzaileak, eta talka egiten du planteamendu honekin, ezta? Nola eta informazio iturrietara ere jotzeko behin eta berriro esaten diegunean bete espiritu kritiko horrekin aztertzeko iristen zaien informazio hori guztia, nola ikastolatikan edo eskoletatik edo nola egin dezakegun autua zentro horretara bisitak eta antolatzeko edo parte hartzeko. Iruditzen zaigu, behintzat pentsatu behar dela oso ondo ere eramatea, erabakitzen baldin bada ere zertara eramaten dituzun eta erabakia hartu beharko litzakela ikastetxe guztietan eta abar gutxienez aztertu ondo gaia eta ikusi. Zein izango dan bakoitzaren jarrera horretan. Ezin dugu begiak itxi ikusi edo begiratu beste alde batera gurekin zer ikusirik eukiko ez balu bezala. Bete-betean interpelatua gea, hor aukera ederra ematen zaigu guztioi, ikastetxei bereziki horretara joan eta balitz bezala munduko tokirik egokiena eta zena, marabillosuena. Orduan pixka bat, eta dei egin nahi nileke baita ere beste ikastetxei, hori esan dugun bezala gutxienez erabaki honen azterketan egin dezatela, guk gure ikastolan aztertuko dugu zuzendaritza taldean, zeren orain artean ere iritzi propioan, ere jarrera propioa da, baina aztertuko dugu zuzendaritza taldean eta artezkaritza kontseiluan zein izango da gure ikastolako jarrera gai honekiko edo iristen hasten baldin badira horrelako konbidapenak edo horrelako materialak erabiltzeko iristen bada une hori. Eta bestalde batetikan foru agintariei benetako prozesu adostu eta parte hartzaile bat edo kontuan har dezaten eta toxizitateak era guztietakoak ekiditeko. Ez bakarrikan kimikoak, informatiboak eta komunikatiboak ere ekiditeko eta albo batera usteko. Jende heldua gara, pertsona heldua gara eta bakoitzak gure kriteriopean egin behar ditugu azterketak eta egin behar ditugu erabakien hartze hori, ez da? Manipulazioa alik eta albo batera utzita, alik eta modurik egokienean eta handienean, ez da? Uste dut inorri etzaigula gustatzen gure kabuz edo gure ordez erabakiak hartzea, nor bagerala, eta daukagula informazio ugari, gaur ere banatu da, eta hau ez dela jolas bat, edo ez dela ni neriakin aterako naiz edo zer preziotan, ez da? Garrantzitsua da. Osasunarekin eta hezkuntzarekin eta lanarekin jokatzen ari da momentu honetan egokia eta iruditzen etzaigun modu batean. Gardentasunik ez, manipulazioa eta hori dana iruditzen zaigu hezkuntzatikan batez ere saihestu behar dela. Pertsona osoak ezin nahi ditugula esaten nahi bere ingurumenan konprometituak, naturarekiko konpromisoa izango dutenak,
eta hori dana, ez zaigu iruditzen modurik egokiena danik horrelako planteamentutan. Eta, hausen, pixka bat gure aldetikan, eta neutraltasun eta pasibotasun horrekin, hausten dugu. Mila esker,